Kaixo guztioi, jarraitzen dugu higidura harmoniko simplearekin, eta bideo honetan hitz egingo dugu hasierako faseari buruz. Hasierako fasea ikusiko zenutenez, bideo askotan hau bezalako adierazpenekin ikusten da, agertzen da fasearen barruan, eta gure helburua izango da alde batetik ulertzea zer den, zer esan nahi duen, eta bere balio ezberdinekin nola aldatzen duen gure problema. Ikusten badugu gure masaren posizio ekuazioa, bai, izateren menpe, A bider sinu omega t gehi phi 0. Parentesiaren barruan dagoen guztiari fasea deitzen diogu. Eta, honi deitzen diogu hasierako fasea. Zergaitik? Hasieran, t berdin 0 denean, omega bider t beti balioko du 0. Beraz, momentu horretan hau 0 balio duenez, fasea izango da hemen agertzen dena. Horregatik deitzen zaio hasierako fasea. Izango delako, hasieran faseak izango duen balioa. Joango gara kasurik simplenera. Askotan, azten garenean azaltzen, esaten dugu hurbilketa bezala, hasierako fasea 0 izango dela gauzak azaltzeko. Izatez, aurreko bideo guztietan ez dut kontuan hartu hasierako fasea, esan duarako 0 zela. Eta balio digulako gauzak azaltzeko, baina heltzen da momentu bat zeinetan hasierako fasea sartu bar dugun. Hasierako fasea 0 balio badu, aurreko bideoa ikusi baduzue, fasea zirkunferentzia geometrikoarekin adierazten dugu, eta fasea da azkenean puntu berde hau mugitzen dela birak ematen abiaduran geluarrarekin. Hasieran hemen egongo zen, bai? Egongo litzateke 0 balioan, hasierako fasea 0 dela esan dugulako. Beste balio bat emango genioke, puntua agertuko zen zonalde ezberdinetan. Hasierako fasea 0 balio badu, horrek esan nahi du honek 0 balio duela, eta omega bider t baita ere 0. Orduan, sinu 0 balio du. Eta 0 balio badu, hasierako posizioa 0 izango da. Behitu zelan dagoen lotuta. Hasierako fasea 0 bada, hau 0, sinu 0 balio du, hau guztira 0, beraz, hemen hasten da gure masa. Horrek esan nahi du, bere hasierako posizioa izango zela 0. Masaren hasierako posizioa oreka puntuan egongo zela. Ez dauka logika askorik, zezuek malguki bat daukasuenean, eta, normalean, egiarazten hasteko egin behar da urrundu hasierako posiziotik eta askatu, eta hasten da oszilatzen, ezta? Honik adierazten diguna da guk, urruntzen dugula, askatzen dugula, eta hasten garela kontatzen erdian dagoenetik. Izatez ez horrela baizik eta bueltan dagoenean, baina horretan ez gara sartuko. Orduan, izan behar dugu erramenta matematiko bat, esateko ez, nik nahi dudana da, behin urruntzen dudanean malgukia, hasierako unea izatea, momentu hori, zeinetan malgukia ez dagoen hasierako posizioan, zeinetan malgukia ez dagoen hemen, baizik eta bere urruneko puntuan dagoenean, ez da, plusa posizioan. Claro, hori lortzeko, lortu behar dugu hau A balio izatea. Eta hau A balio izateko zen edu sinu fasea balio behar duela bat. Orain azalduko dut guztia astiro, Eta hau sinu hau bat balio izateko, hemen egon barko zen hasierako fasea, ezta? Ze sinu pisatibi bat balio du. Orduan, nolabait, errealismo gehiago emateko gure gogoratu hasierako unea zein den beti aukeratu dezakegula. Ariketak batzuetan esaten digu zein den, eta beste askotan guk erabaki dezakegu, beraz. Ez dago arazo handirik, baina baita ere jakin behar dugu zein den gure konponbidea esaten dugutenean. Ez, hasierako puntua izango da, masa plus A puntuan dagoenean. Eta orduan, hau ez digu balio, ze t berdin 0 denean, hasierako momentuan ez dago hemen, baizik eta hemen. Eta gure helburua izango da hemen egotea. Ikusiko dugu zelan landu behar dugun horrekin. Eta ikusiko dugu baitere selektibitateko ariketa batean agertzen den hasierako nuntziatua bakarrik ikusteko zelan lantzen dugun horrekin. Vale. Hau da gure gara. Ikusi dugu, 2000 uztailean agertu zen ariketa batean, bakarrik jarri dut hasiera partikula bat bere ibilbidearen mutur batean hasten da igitzen, higidura harmoniko simplea osatzen duelarik. Higidura harmoniko simplea egiten duenez, gai honen barruan gaude, eta esaten dugu ibilbidearen mutur batean hasten dela. Horrek esan nahi du ez dela hasten oreka posiziotik, agazten dela emetik, azkenean urruntzen dugu oreka posiziotik eta horregatik hasten da ostilatzen, baitere gogoratu kontrako mugimendua baitere balio duela, oreka posiziotik barrura sartzen badut eta askatzen badut, hasiko da baitera oscilatzen. Beraz, bi egoerak posibleak dira. Egingo ditugu bi egoerak, esterketan zaudetenean bat egitearekin nahikoa eta horretik egiten duzu eriketa osoa, baina egingo ditugu biak ikusteko ezberdintasunak. Beraz, argi izan behar duguna da, lehenengo kasuan, t berdin 0
unean gure helburua izango da izaren balioa izatea plusa. Eta, kasu honetan, t berdin 0 unean, izaren balioa minus a. Hirugarren kasua 0 izatea, ja ikusi dugu noiz gertatzen den, ezta aurretik komentatu duguna. Hasierako fasea 0 denean, partikula dago erdi-erdian. Vale. Hau gertatzen denean, fijatzen bazarete gure ekuazioan, 0 denean gure helburua izango da. Isa izatea a. Horretarako, sinu honek balio behar du plus bat. Hau da, hemetik ateratzen duguna da, sinu omega t gehi phi 0 balio behar duela bat. Eta kontrako kasuan, sinu omega t gehi phi 0 balio behar du minus bat. Baina gogoratzen dugu gaudela t berdin 0 unean. Horrek esan nahi duena da, hau 0 balio duela. Hau 0 balio duela. Beraz, lortzen duguna da, sinu phi 0 berdin bat izan behar dela. Eta kasunetan, sinu phi 0 berdin minus bat. Zuzenen egin dezakezue, goratzen bauzue zirkunferentzia goniometrikoa, eta bestela erabili dezakezue kalkulagailua. Gogoratu ezagutzen dugunean angelu baten sinua, eta jakin nahi dugunean angelua, egiten duguna da, alderantzizko funtzioa erabili. Phi 0 berdin arkosinu bat. Phi 0 arkosinu, eta hemen jarriko dut beste moduan idatzita jakiteko baliokia direla, bale? Sinu ber minus bat balio duela baita ere horrela jartzea, bale? Kalkulagailuetan batzuetan horrela agertzen delako. Hau, arkosinu eta sinu ber minus bat berdina adierazten dute. Azkenean, zein angelurekin sinua balio du bat? Jarriko dugu zirkunferentzia goniometrikoa goratzeko. Bueno, goratu sinua dela altuera, bat altuera bakarrik lortzen da, hemen gaudenean puntu honetan, eta puntu hau goratzen dizuet, izango dela pi zati bi, beraz, kalkulagailuarekin ez baduzu egiten, ikusi dezakezu, phi 0 izan behar dela pi zati bi. Eta kontrako kasuan, nahi badugu minus bat izatea, hemen egon barko ginateke, eta horretarako phi 0-ren balia izan behar da, iru pi zati bi. Gogoratu ez bada horren erraza ikusteko, imaginatu, bat izan beharran 0,74 jartzen badu, hori bai kalkulagailuarekin egin, ez erabili zirkunferentzia goniometrikoa. Beraz, ikusi dugu, zelan egoera fisiko batzuetan, hau da, kutxa azten denean mutur batetik edo bestetik, hasierako fasea beharrezkoa dugula. Gauzatxo bat, ez nahiz asko sartuko, baina, puntu hau da, hau da pi zati bi, ezta? Vale, eta guk ari gara esaten, hau dela iru pi zati bi. Baita ere ikusiko zelan leku askotan, birak zentzu honetan ematen baitugu positiboak dira, baina baita ere kontrakoan negatiboak izango zirela. Orduan, hau onartzen dela pi zati bi positiboan, eta hemetik hona egiteko baita ere pi zati bi egin behar da negatiboan. Beraz, batzuetan ikusiko zuen nola posizio horreri deitzen dioten minus pi zati bi. Eta horregatik ikusiko zuen phi 0 batzuetan agertzen dela minus pi zati bi bezala. Orduan, hau eta hau daukagunean, borratuko eta guztia, eta jarriko dut, zelan izango zen kutxa honen eta kutxa honen higidura ekuazioa, hasierako fase hauek sartuta. Bueno, erditik hasten bada, esango nuke ezagutzen duguna, ezta? Phi 0 izan da, eta aurreko bideoan hau ikusi dugu zehatzen. Bueno, hasierako fasea aldatzen bada, jarri behar dugu hasierako fasearen balioa, eta ikusten dugunez, hau azkenean da honen berdina, baina desplazatuta. Hau da, hemetik hasiko bagina, eta hemen bukatu, hemen agertzen dena, izango zen, hone berdina. Azkenean dira berdinak, baina desplazatuta. Hasierako faseak egiten duena da desplazatzea funtzioak. Eta azkenik, bestetik daukaguna, izango da fasea denean minus pi zati bi edo iru pi zati bi. Bi eratan jarri dut, esateko berdina dena. Eta orduan, hau izango genuke. Hau azkenean izango zen, hau, baina hasiko bagina pizkatxo bat atzerago. Aurrerago hasi beharran, atzerago. Beraz, hau izango zen horrelako zerbait eramaten badugu, eta honela bukatzen badugu, azkenean hemen geratzen zaiguna da, honen berdina izango zen baita ere fasea desplazatzea, baina beste posizio batera. Eta horrekin, nahikoa, hasierako fasea ulertzeko.